Lurralde Koheziorako Kontseilariak 121 errepide nazionaleko laugarren zatiko obrak bisitatu ditu Oronoz Mugairen ekitaldian, eskualdeko udal ordezkariak eta Jose Luis Arasti, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariak ere parte hartu dute. Lehendakariak emakumearen ahalduntzea aldarrikatu du bidezko eta berdintasunezko gizarte bat lortzeko. 18 langabek prestakuntza jaso dute autobusa gidatzeko Nafarroko enplegu zerbitzuaren programa baten bidez. Osasun departamentuak Nafarroko erretina elkartearekin lankidetzen ari da glaukoma prebenitzeko debaldezko neurketen kanpainan. Hezkuntza departamentuak 2023an egiaztagarria den enplegurako prestakuntza eskaintza aurkeztu du 52.000 bederatziehun ordutik gorakoa eta 5.415 plazarekin. Gobernuko lehendakari ordeak berretxe egin du Tuterako Koskolin plazaren berrurbanizazioan horma islamiarraren konserbazioa eta bizilagunen aurrean azaldu ditu obrak. Catalina de Oskariz udal eskolak pintura eta marrazketako bilantegi eskainiko ditu ikasturteko azken 3 hilekorako. Gaur goizean bizita instituzionala eginda 121 errepideko obren aurrerapenak ikusteko zehazki laugarren zatikoak. 121 errepideko laugarren zatiko obrak aurrera doaz, Zunbila herriaren inguruan. Lanak Zunbilako hegoaldeko lotunean, 59 eta 51 kilometroen artean, gaineko pasabide bat eraikitzean zentratzen dira. Gogoratu behar da, 121 errepideko bigei bat bide bihurtzeko obren laugarren zatiak 40 kilometro puntutik Oronoz Mugairi parean eta 52 kilometro puntutik Arri-Gazteluko tunelaren hegoaldekoa ahoan hartzen duela. Eta 20,9 milioi euroko inbertsioa dakarrela. Laugarren tarte horrek 11,5 kilometroko luzera du eta zati handi batean aurreratzeko errei gisa erabilitako erdiko errei bat izango du txandakako tartetan. Beste noranzkotik metalezko esi gaindidezin batek berexita. Berrikuntza nagusien artean 2 biribilgune berri eraikiko dira, bata 121 errepidaren irteerak Oronoz Mugairiko sarbideak eta 121 B errepideak osatzen duten egungo elkargunearen ordez. Hain zuzen ere, gaur goizean Lurralde Koheziorako Kontseilaria Bernardo Zirizak 121 errepidaren laugarren zatiko obrak bisitatu ditu. Ekitaldian inguruko udaletako hainbat ordezkarik eta Jose Luis Arasti, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariak ere parte hartu dute. Gaur inatzen dugu, rotonda Mugairekoa aspaldikean eskatu ginen guk. Hau ezagon sartua el 2+1 da diren iten obrak trozoka, eta hau zen kanpon utzi zen, lehenago gaizkin ziren gauzok, eta aspalditikan, nahi ginen guk rotonda hau, egin. Lehenago jendia etortzen zera, kotxe etortzen ziren ikan, bertizaldetikan, eta baita ere Mugairaldetikan Elizondo aldera etzen gaten al, eta baita ere variantitikan Elizondotikan tortzekin ere, etzizien sartzen al ere, bertizera eta Mugairera, Hoi ikusten ginoen gauza arras gaizkin zirela orduan, kotxea pasten ziren herritikan berriz, variante inta, eta unekin ikusten dugu trafikoak heltzen dela kanpora herritikan, eta baita ere, zuzenean sartzen da jendia, eta horrekin, ongi geltzen da. Nafarroko lehendakariak emakumearen ahalduntzea aldarrikatu du zintruenigon bidezko eta berdintasunezko gizarte bat lortzeko. Bere jaioterrian izan da Nabaskueseko Otero ikastetxean antolatutako emakume zintruenigoarraren ahalduntzari buruzko astea hitzaldi zikloaren irekieran parte hartzeko eta ondoren Herriko Institutuko La Paz ikaslek egindako galderei erantzun dien. Martxoaren 8 emakumearen nazioarteko eguna dela eta Otero de Nabaskues ikastetxeak aste honetan zehar emakume zirbono saltzailekin solasaldi izango ditu politika, enpresa, lan, kirol eta kultura arloetan. Lehendakariak lehen hezkuntzako 6. mailako ikaslei zuzendu zaie. Hitzaldian azaldu duenez, emakumek bizitzaren arlo guztietan parte hartzeko eskubidea dute politika, ekonomia, hezkuntza eta kultura barne. Era berean, ahalduntzea lortzeko beharrezkoa diren 3 baldintza nabarmendu ditu. Hezkuntza sustatzea, genero berdintasuna sustatzea eta aukerak sortzea. Ziurtatu behar dugu emakumek lidergo aukerak eta gizartean parte hartzeko aukerak dituztela. Horren barruan sartzen da, kargu politikoetan, zuzendarietan eta lidergoan ordezkatuta egon daitezen lan egitea esan duenez.
Ildo horretan eta presidente gisa duen ikuspegitik, lehendakariak harro agertu da 3 presidente jarraian izan dituen komunitate batean bizitzeaz. Ez emakumeok lan hau gizonek baino hobeto egin dezakegula uste dugulako, baizik eta lehen emakumea Nafarroko lehendakaritzara iritsi aurretik 7 presidente gizon egon zirelako jarraian eta bazirudien inori ez zitzaiola axola. Gaineratu duenez, bera ere diskriminatuta sentitu izan da bilera batzutan, eta batzuetan gertatu izan zaio pertsona batzuek ez diotela berari begiratzen. Nafarroko presidente izanik, bere gabineteko taldeko gizonak baizik. Nafarlan Sare Nafarroko enplegu zerbitzuko zuzendari gerentea Miriam Marton erakundeak bultzatutako enplegu konpromisoko prestakuntza ekintza berri baten hasieran izan da. Ekintza horrek langabetuak prestatuko ditu bidaiarien garraioaren sektorean, gaur egun eskaera handiko esparrua baita. Noaingo oinarrizko gizarte zerbitzuak 18 parte hartzaile ditu 11 emakume eta 7 gizon autobus gidari gisa prestatzeko eta kontratatzeko. Apirilaren 13 arte eta 300 orduz berariazko prestakuntza jasoko dute. Osorik enplegutik subentzionatuta. Kontratatzeko konpromisoa duten prestakuntza ekintzak diruz laguntzen ditu langabei prestakuntza praktikoa eta enpresen beharren neurrikoa eman alizateko. Batez ere, lan eskaintza duten profesionalak aurkitzeko zailtasunak dituzten sektoretan. Oro har, ikastaroetan 300 ordu ere ematen dira 3 hileko batean eta parte hartzaileen 40 gutxienez kontratatzen dira, naiz eta handiago izan. Prestakuntza horretarako 41.130 euroko diru laguntza eman da guztira. Nafarroko Erretina Elkarteak Osasun Departamentuarekin eta Iruñeko Udalarekin elkarlanean glaukoma prebenitzeko kanpaina antolatu du martxoaren 7, 8, 9 eta 10. Kanpaina horretan, Nafarroko 15 herritako 29 optikarik begietako tensioa neurtuko diete, debalde eta aldez aurretik hitzordu eskatuta nahi duten personei. Martxoaren 12 ospatzen den glaukomaren munduko eguna dela eta antolatzen da ekimena, batez ere 50 urtetik gorakoentzat eta glaukoma dela eta familia aurrekariak dituztenentzat. Kanpainan sartzen diraen optika guztientzat aldez aurretik hitzordu eskatuta egingo dira neurketak. Froga erraxa eta mingarria da eta minutu gutxitan egiten da. Parte hartzen duten optikak Iruñan, Alsasun, Ansoainen, Barañainen, Beran, Burlatan, Lizarran, Lesakan, Noainen, Zangozan, Sarrigurenen, Tafallan, Tuteran, Atarrabian eta Zizurren daude. Iaz, 585 persona hartatu ziren eta horietatik 28 hau da 100 espezialistarengana bideratu ziren begi tensio handia zutelako. Glaukoma endekapenezko patologia bada begiaren presio handitzeak edo begietako tensioak eragindakoa. Begi barruko likidoak etengabe berritzen dira, baina gerta daiteke dranatze sistemak huts egitea eta begi barruko presio handitzea nerbio optikoak kaltetuz. Hezkuntza departamentuak aurkeztu du Nafarroan enplegurako prestakuntzan egin den eskaintzarik zabalena. Guztira 52.923 prestakuntza ordu emango dira 2023ko lehen seilekoan. Nafarroko lanbide heziketako ikastetxen sare publikoko 34 ikastetxetan, itunpeko ikastetxetan eta irabazi asmorik gabeko erakundetan garatzen ari da eskaintza hori. Tomas Rodríguez Garraza departamentuko zuzendari nagusiarekin bat etorriz, Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariaren esanetan, lanbide heziketako ikastetxen sare publikoan ezaugarri hauetako eskaintza bat bakarra omen da Espainian, aldi bereko sare pribatu itunduko eskaintza bezala. Foru erkidegoa intzindari izanik irabazi asmorik gabeko erakunden bidez, sektore zurgarrientzat ematen diren eskaintza berexien ezarpenean. Eskaintza hori el impulso que necesitas behar duzun bultzada lelopean artikulatzen da. Hezkuntzak 371 heziketa jarduera sustatu ditu persona langabetu, okupatu eta kolektibo zaurgarrietara zuzendutako 5.415 plazekin. Ikastaroen 87 urtean zehar emango dira. Lanbide heziketako 21 ikastetxe publiketako batean 109,7 ikastetxe pribatuetan eta gainerako 102,5 irabazi asmorik gabeko erakunden kontura garatuko dira.
Lanbide familia kontuan hartuta, Nafarroan aukeran dauden 24 familietatik 22 dira ikasteko eskaintzen direnak. Zerbitzu soziokulturalak eta komunitaterako da ikastaro gehien dakartzana 16,6. Jarraian administrazio eta kudeaketa 14,4. Merkataritza eta marketinga 8,9. Elektrizitatea eta elektronika 7,8 eta fabrikazio mekanikoa. Jose Maria Ayerdi, Nafarroko Gobernuko lehendakariorde eta etxebizitzako titularra Tuterako Aldezarreko bizilagunekin elkartu da eta bertan arkitektura eta arkeologia lantaldekin eta Garbaio Txibite enpresa esleipedunarekin batera. Koskolingo Labe Plaza berrurbanizatzeko eta hiria berroneratzeko asmo handiko proiektuaren obren gauzatze egoera azaldu du. Bertan, Foru Gobernuak Nasubintza sozietate publikoaren bitartez 9 milioi euro baino gehiagoko inbertsio egiteko konpromisoa hartu du. Gainera aurreko katetan egindako indusketa arkeologikoen aurkikuntzek piztu duten interesa ikusita, Ayerdi kontseilariak bere bizitan baieztatu du proiektuak aintzinako harresi islamiar baten aztarnak mantenduko dituela eta hemendik aurrera lore zaintza beira arasa batetik konserbatuta ikusi ahal izango direla. Meskita zarraren oroimenez eta Tuterako memoria musulmanaren ikur gisa. Nafarroko Gobernuak 2017an sinatutako protokolo baten bidez, Koskolingo Labearen iringurunea berrurbanizatzeri ekin zion berriro, eta horrela, 20 urteko itxaronaldiari eta blokeori amaiera eman zion. Tuterako hirigune historikoko gune desgradatuenetako bat berreskuratzeko hiria berroneratzeko eta gizarte bizi berritzeko proiektu bat. Proiektuak 9,7 milioi euroko inbertsio publikoa eskatzen du. 186 Nasubintzak eta gainerako 104 Tuterako udalak. Islamiar garaiko arlanduzko horma egungo indusketa arkeologikoetan agertutakoa obra proiektuan integratu da, gaur egungo kokapenean begien bistan gera dadin. Sozietate publikori hiriko aldezarrean eraikitzen ari den 4 eraikinetako baten garaje solairuan. Tuterako 101 bizilagunekin izandako topaketa batean, presidente ordeak nabarmendu du hasiera-hasieratik behar diren baliabide guztiak jarri ditugula Koskolingo orubean orain egiten ari diren indusketa lanetan berreskuratzen ari diren ondare arkeologikoa berreskuratzeko eta konserbatzeko eta horretarako Nasubintzari 185.000 euroko aparteko inbertsio egin zaiola. Adierazi duenez, material arkeologiko garrantzitsunei sendotze eta berreskuratze prozesu bat ezarriko zaie, Bianako Printzia erakundearen jarraibidei jarraituz. Catalina de Oskar Izarte eta Lanbidetako udal eskolak ikasturtearen azken 3 hilekoan pintura eta marrazketako 2 lantegi antolatu ditu, disiplina horiei buruzko ezagutzetan eta praktikan sakontzeko. Zehazki tintaz marraztea eta erretratu pintatua izenburua duten lantegietan izen emateko aukera eskainiko du. Jarduera horiek marrazkiari eta pinturari buruzko oinarrizko ezagutzak dituzten 16 urtetik gorakoi zuzenduta daude eta 48,45 euroko kostua dute. Prestakuntza horiek jasotzeko interesa dutenek martxoren 17 arte behin-behinean izen ematen ahalko dute, 010 herritarrendeko arreta telefonoaren bidez. Jarduera bakoitzean 40 leku egonen dira. Lagun gehiago eman badute izena lekuak zozketa bidez esleituko dira. Tintaz marraztea lantegiaren bidez teknika espezifikoak irakatsiko dira ala nola bilbeak, marradura gurutzatua, punteaketa, punta lehorra, guxeak eta hainbat baliabide uztartzea. Ikastaroa astearte eta ortzegunetan eginen da 2 txandatan, 5-etatik 7 eta 7-etatik 9 eta txanda bakoitzean 20 leku egonen dira. Eskolak apirilaren 4an abiatuko dira eta ekainaren 29 arte iraunen dute. Bertzalde erretratu pintatu lantegiak giza aurpegia olio pinturaz lantzeko berariazko prestakuntza eskainiko du. Eskoletan erretratuak urratxe-zurratxe eginen dira, hainbat teknika eta prozesu piktoriko aplikatuz. Horretarako erretratu unibertsalak eta garaikideak kopiatuko dira. Eskolak astelen eta asteazkenean emanen dira 2 txandatan, 5-etatik 7 eta 7-etatik 9 eta txanda bakoitzan 20 leku egonen dira.
Kasu honetan ikastaroa apirilaren 3an hasiko da eta ekainaren 28 bitarte iraunen du.